Kaixo, txorin eta rok, eguerdion, Euskal Herria, eguerdion, zego Iturrieta. Berdin, biteli. Andere nioa. Hoi Anderea. Anderea, hori zan, geratu nahi zor, Anderea nioa, da, eskonduta, da, bezaban. Anderea, ondiokan ez. Bale. Lez dauztasun bezala, errekorra da. Errekorra, eskonduta horren beste denbora inora. Inoiz ez nazegon. Hain beste denbora. Ondo. Bai, nire lehen eskontza. Eta nire lehenengo errezeta gaurkua, izango da, simple ikuste duzu, osagaiak gutxi dauzkadala, motel joango naz, ez daukatalan lan iteko asko, berba iteko asko, ingo. Bueno. Eta izango da, bakaiau bat, konfitatu ingo dutena, barazki saltza bat olan erreta, gero gratinatu ingot, honesa berezi batekin, eta labera. Oso, no? Eta holaxe, zuria? Nik ilarrak ingo ditut. Ez da sasoia, baina ingo dituguna da, ilarra olako irugi arketuarekin, eta arrautza gorringo krema errez, betu, zure arreza bada, nire oraindik eta errezagoa, eta benetan ondo geratzen da. Moruan gaur kontu kontari biliko gara. Gehiago, zuko zeinatzen baino gehiago. Nire errezeta ikusiko zuen, erreza dela, holaxe da. Tomatiak, piperra, azenarioa, tipula, labeko erretillo baten jarriko itxugu, zorrota bat olio gainetik bota eta ordu batez 200 gradutara erreko itxugu. Gero pure gaiutik pasa eta birrindu eta bitartian zartagin baten berakatzatalak frigitxu. Bat gorde eta beste bisak olixuakin, arrautzakin eta ospinakin batera birrinduko saltza bat einarte. Beste zartagin baten bakaioa 6 minutuz konfitatuko dugu, eta gero izango da tomate erresaltza bustinezko kazola baten oinarri izan jarri, gainean arrainxerra bat, maionezakin estali, eta 5 minutu 220 gradutara labian gratinauko, gero zerbitatuko dugu gordetako berakatz txikituak. Beraz, hasi biko gara, lanian. Vale. Lehenengo, denbora geixen eraman biko dagoena, paraskisa die, beraz, labian erreta joango dienak, tomatiak, azenarixak eta tipula ontsi garbitxu bitena. Eta, tomate saltza bat, berez tomate saltza da, gorriz izango da, baina, beste barazkixak isa tamainu berdinen doiaz, así que. Baina, eta berezitasuna, dut esan, norbaitek nahi izan eskero saltza hogein labea piztu gabe, erregozita ere berdin, egia da. Erregozitxa eta eldozoin, tomate saltza bat, betikoa, sartaginean. Baina, ez legunen aipatu genduna, txipiroia hauek ez, arabatar tipo honekin zituenak, txinkarretan erratzen baitu gero, beti beste zapore bat emango diote argi dago, ez? Eta gainera, labia piztu inbidogu bai ala bai gero gratinatzeko. Orduan, pizten dugunean, ez? Nik atzo aukin hauen, atzo, lehengo gunean, hori mutilan urte betetzeagatik afari sein nauen, eta initxun. Piper erre batzuk, gero entzala daiteko. Gero lasaña, gero pantxineta. Dana labeko... Claro, labia pizten dagoen ez esan dagoen, aprobetxo bikot, kauza geixo sartzeko. Olakotan nire kafesnea sartzen dut geroan, eta aprobetxetan dut, katilluak erriten du pixa, baina, martzan daukeula. Aprobetxa binbida, eta gero labia bero dagoenien, tomatetxo batzuk, eta gero bestela, Euskal Herri osua esela, zartaginak gordeteko, da hola gauza. Nik esan behar hemen aipatu izan dugu, sare sozialetan agertzen da nahi zaiola kasuen behar. Nik egia da, errezetak eta ikusten ditu danean pila bat, eta nik batzuk pasatut. Hau horrela ez da ateratzen, honek behar du denbora gehiago, behar du beste temperatura bat, horrela ez da aterako. Praktikak eman dut. Honek jakiteak hori. Baina, ikusi nuen bat, labea garbitzaren, labe kontuak aipatu dituzun hortan, eta nik orain arte labea garbitzen izan dudanean, badukat olako produktu bat, azido bat, niko potentea dala, eta egia da hori ematen danean, erreiten duela, utzin bar da, elurruna oso txarra da, eta gaina, komeni da olako maskarilla batekin egitea. Gero malkuak eta den ataratan gatu da. Horrek kontu zirgarra. Horrek izaten dira potentiak. Baina egia da, koipea ondo altzatzen duela. Eta ikusi nuen horrelako bat, labezikin bat, eta batean hori, hango erretilluan, ura botatzen zuen, ospina botatzen zion, bikarbonato botatzen zion, gatza botatzen zion, eta gero limoi baten zukua. Topera jarri labea, eta pum, eta gero urrengo irudia ikusten zan beroan, rirra, eta prendana, garbi. Nuen nik etxian hori. Eta eskatzen atara. Nuen nik. Ez da izo anuntzia, el frotar se va acabar. Hori ez da ere. Igurtzi hemen hartu eta jaboiakin ondo eman behar izan nion, eta ala ere, esan altzatu dena, gaina olako geruza txuri bat egin zuen labe guztian, hori gero errepasatu behar izan nuen, hau da, denbora gehiago eman zidala, egia esan, arrenazten nuen hori,
Eta naturalagoa zan, bai? Limoi usai gozoa geratu zan sukaldian, baina Pikoti etorri zan da, zer zein jozu hemen? Eso, labia garbitzen nahi lastana. Bueno, hor nik ez dauka filtro horik, nik hortan ez dakit bai funtzionatzen duen, ero ez. Badago esaldi bat oso ona. Bai. Interneteko leku txinatar baten erosten duzuna, eta etxera iristen zaizuna. Bai. Da zuk hori zare sozerekin, ez? Gauza bat ikusi zinuna, da gero atara jatzuna. Bai. Ni hori, bentsatzen dut, dala, ez dakit, historian, akaso, egondan iruzura hundiena. Horre dira, nola, no? Labe pirolitikoak. Darik bentsatzen labe pirolitikoa, bakarrik garbitxuko da, ez dakizek, bai, ipotx batzuk ateratzen diandik, eta berei garbitzen dute. Ez, egiten duena kiskali dena, eta gero garbitu. Baina jendeak uste du egiten dela, gero ez duzula eserrin behar, ja irekita garbia da, ni barne. Ez, nik lehenengo aldiz, lehenengo labe pirolitikoa txorienen ezautu nuen, hemen izan genuen bat, eta egia esan nik horri, probatu da, zer da nau? Bueno, kriston temperatura hartzen du, gaina ez da izen bat neopona ezin da ireki gero, hori pixkatu oztu arte, eta ero esan dakoa, baiten duena da, dana kiskali, eta errautzoiek gero egia da, errez garbitzen direla, baina, bueno, kontua igo iten da, pila bat, hilabete horretako elektriziaden kontua gora iten du, ze topera jartzen da, eta gero ala ere norberak, bueno, trapumel batekin edo ia bukatu danean, kendu inbar du, hor sortu dan errautz guzti hori norberak garbitu behar du. Ez da garbi agertzen bapate. Zuk esango ez da zuen? Ez da liak, ez? Konfitatu inbar bai jolan eta bueltarik ez emoteko. Dana! Bai, noski. Bai, ez dira oso lodiak, orduan nik uste dut hor, sartzen duzunean aurrenekoa ez da estaliko, baina bigarrena bestearen hor volumena igoera bat, volumenak eta bagiz baina igala, ja, zeniakinek eta zatiketak irudi dezimalakoak eta horre zatiketak. Zeran zabiz? Ba, errepaso inbar. Adimen artifizialari eskatzen. Ez, errepasatu inbar izan dut. Bueno, zigor, labian, barazkixak sartu ditudanak, azenarioa, piperra, tomatia eta tipulak, ordu bat, 200 gradutara. Oso, ondo. Bitartian, hori xua jarri dut, aputxo bat temperatura hartzeko, eta ontsi jarriko. Bai, azkenean konfitatu nahi duguna, makaia hori konfitatu poliki egiten, eta, bueno, hotzetik sartzen badu makaia hor ere, ondo, bestela, bueno, baratxuria hor utzi pixka gorritzen lehenko, eta sartu makaia eta listo. Hori esan da, errepasatu inberrizantu. Gero, eta adinean gorantza dozenean umeak, eta hori bestekin ezagutu dut, galderak eta gero eta komplikatu hau ziren, aita bat gehi bat zen bada. Horrarte eta biderketak taula guztiak eta ondo horre, aitza super askarra. Ja, zigara, zatiketak, ez dakiz zer, 3 dezimalekin, gero komak eta, gero sei berbi ero hasiko gara, eta hor ja hasiko gara, eta buruketakin da, hori, eskerrak aurregun, interneta hor daukagula, eta bideoak agertzen dien oso ondo asaltzen dituztenak, Horre zigor bai pila bat dauz, imaginatzot filtru bat egon biko dala ez. Baita, bueno, ni bat dana biru aldiz behitzen ditut, eta 2-3 berdina kontatzen badiate, balekotzat hartzen dut. Bestela... Bai, jakin inbida ez? Bai, behiraten da. Dena bezala, interneten nik gaur egun, hemen hitz egiten ditugu kontu batzuk, eta internetetik ataratzen ditugu, ero notiziren bat entzuten dugunean, eta hori, kasetari batek, kasetari bat, azten bada gauzak, internetetik ateratzen berak kontrastatu beharko du 3-4 toki ezberdinetatik gutxienez, ez? Bai. Gutxienez, nik hori ezagutu dut, bueno, holako marka potente, mendiko marka potente batentzako korrik egiten nuen, eta, bueno, zapatilla berria modelo ateratzen zirenean, bialtzen ziren zapatilla hori, modelo hori, aldizkari ezberdinetara, mendiko aldizkariak, korrikako aldizkariak, zapatilla hori gehi etxeak, markak berak bialtzen ziren zapatilla horren inguruko informazio, ez? Eta teorian, aldizkari horiek inbar dituzte, probatu zapatilla horiek, 200-300 kilometroen terreno ezberdinetan, eta gero kasetariak berak inbar du, bere testa esan, bueno, ondo da lokatzean, ez da izan. Iten zuten kopia pega, hartu, dendak, etxeak, markak berak bidalitako informazioa, zapatilla oso ona da, harri bustian ibiltzeko, distantzi luzetako, eta kopiatu dena, itxatzi, eta, ez dakit, probatu. Hortarako aldizkarixek eta egoten di badakitzunik, korrika asko ez dutela iten, oindala gutxi hasi nazela, eta
nik itxeot, ez dakit, 30 minutu egunien, gutxi. Nahikoa, Osa, gure esan, ez da lor, 20 kilometro da, ez ditut. 30 kilometro? Ez, 20 kilometro gure esan. Nik itxe ditut, ondo. Mugitzeko apurtxo bat. Hori da. Eta lengunean hori, zapatillak erosteko eta lagun batek ezagoztan. Ez erosi internetetik, ze pila badauz da, iritzixak eta aldizkarixak eta alditxuzu irakurri, baina hobeto leku fisiko batera joan, zuk zelan zapaltzen dozu, Gaur da egun leku espezializatu batera joatea, ez? Denda batzu badaukate, behiratu iten dizute zure, nola zapaltzen duzun, galdetu iten dizute gehien bat. A ber, Patri, zer da? Ordu erdi korrik egiteko? Bale, ordu erdi egiteko, hau 200 euro balio dutenak ez du balio, ez? Ez ara oso pertsona handia, pixu aldetik ez daukazu gehiegi, orduan, hori behiratzen dizute, ez da berdina zuretzako, ero tipo bat 80 pisatzei jola, 80 piku kilo, eta hain behar dituenak, ez dakit, 3 orduko irterak. Orduan beste zapatilla batzuk. Eta bai, interneten ikusten dituzu, ze politak hauek. Prezio oso ondo daude. Hartzen dituzu eta ero jende azten da. Korrika, kirola egiten, batez ere korrika, korrika bada, azkenean pixkat artikulazioak eta sufritiu egiten dute, eta hartzen dituzte, beraien dako egokiak ez direnak, zapatiakin gaina, gaizki azten dira entrenatzen. Ja, lehenengo hasieratik distantzi luzeak egiten, eta ero, belaunetako mina, gerriko mina. Hori gertatzea. Orduan, hor kontuten hori eukin behar da, Hemen txezigor, behitxu. Hau jetxingo zute. Bai. Igura, hemen txe. Lehen frikitutako berakatzak, hemen frikitu ditugunak. Arrautza, olixua, eta gero, ospina jarri binauen, baina lehengunea hau erabizilun liman birrindura atzo konpotarako. Eta hor, lima zauela? Azido bat azkenean, ez? Hori da, bau jarrikotzat. Eta honekin ningu, mahonesa bat gero gratinatu ingo duen, ez? Hori da, lehenko gunean, zuk esagozuna, hori, kasetari xena, ez? Honek irakurtzen da bela gauzak eta hori kopia pega, da gero holan jarri. Eta tipo batek egin zaben horako esperimentu bat sare sozialetan, eta esan zaben, behitu zelako errezat dan, notizi faltsu bat sortzea, ez? Eta gero jendeak kopi pega itea. Eta bera joaten zen herri batera, Bartzelonako, Kataluniako herri batera. Eta galtu zen jendiai, eta ze, holan, esperientzia txarrak herrixan, eta ez dut, eta batek, hemen, dana ondo, baina batek ez dut dutzen, zebrabide hau, oso arriskutsua da, nik hemen istripu pare bate auki itxut, ez dakizan. Bakarrik bidixuan hori jarten zauen. Gero jendiai joaten zan galdetzen, zebrapasu hori da? Eta bai, istripuak egon die, ez dakize, hortik, joan zan artikulu bat eitxera, eta gaur egun zuk sartzen bodozu interneten, zein da zebrabiderik, Kataluniako arriskutxena, hori agertzen da, ze basau zen, berak esperimentu bezala egin zauen, eta gero hilabetietara esan zauen, behitu hau gezurra da. Baina, aldizkari asko eta egunkari askok hartu zen notizio hori, eta arriskutsuena hau da, ez dakize. Orduan, zelako arriskutsua dan, filtruak eta jakitia, dana irakurtze dozuna ez sinistia, batez ere. Eta informazioa kontrastatzea. Eta duda baldin bakau, sartu zaitezte leku batean, baina libururen bat eskura badukazu horren inguruko informazioa ekartzen duzuena, baita begiratu, ez? Eta oin Katalunia aipatu duzun hortan, da bakaiagoa daukagun hortan, duela hilabete batzuk, hor Leridako eskola batean, anisakia zeukan bakaiagoa zerbitzatu zuten. Eta, nik egia esan, inoiz ez dute anisakirik bakaiagoan ez aizu ertatu inoiz ikustea, eta hor gazitua jaten badugu, badakizu ez dago inungo arriskurik, bakaiagoa freskoan bakarrik aurki daiteke, baina bai, badago, eta esaten da, 50% baina gehiago, bakaiagoak badaukala anisakia. Lebatzera joaten badara, lehatza da gehien daukana, 95% arte igoten gara, eta hor, duela urte batzuk asmatu zuten, ze gertatzen da, arrantzaleek, arrantzan egiten nahi dira, lehatza da. Eta ikusten dute hasiera hor, anisaki pila batekin datorrela lehatza, lehatza hori, lehen itxesanan hartu eta itxasura bota. Kao, ze gertatzen da, orduan eta anisaki gehiago dago, ez? Orduan hor, Galizian, 2018an izan zanero, nik irakurri nuen notizia, eta, asmatu omen zuten, gailu bat, zeinek, lehatzoiek gero itxasora botako ziren arrain horiek anisakiarekin, behintzat anisaki hori hilda jungo zen. Orduan, esan gehituko gehiago, ez? Eta honek egiten zuen, mikrobin labe baten antzeko olako funtzio bat, eta anisakia hiliten zuen. Orduan, anisakia bakarrik pertsona batzui eragiten die, baina gero eta kasu gehiago daude. Orduan, duda baldin badaukagu,
eta uste baduzu arrai batek anisaki izan alduela, bi aukera dauzkazu, hartu, eta izos gaioan sartu, pare bat egon, 2-3 egun, eta horrekin anisakia hilingo genioke, ero 60 gradutik gora kozinatu. Minutu pare bat, bai. Osa, eldu bidala 60 gradutara, barrukua. Bai, hori da, barrukoak barruan hartzea, claro. Osea, askotan guk hemen egiten badu, ez dait, sapoa labean erreta, sapoak ez du izate, baina ez dait, ero lehatz lodi bat, ez? Bai. Kokotearen aldeak eta hor ez du temperatura hori hartzen. Guk gaine Euskal Herrian ohitura daukagola, arraia nahiko gutxi egin da jateko, konparatuta, beste toki batzuekin, non ataratzen zuten, arraia, arrai hori lehen hilda juntzan horra, baina izute, egiten dituzte momifikatu. Erabat lehortzen dituzte, ez? Askotan geixegi. Son lehorra, bai, gure gustorako, bai. Orduan, hor anisaki arriskurik ez dago. Baina, jakin, berdelak ere badaukala, labetik ataratako barazkiak ez daukate inungo anisakirik. Trampa aitortu binotzen. Nik Doraemonen ikusi oso? Poltza nik asmatu nuen, eska, ja urte batzu bedafekin. Ikasi? Lehen gainera, ikasi indiot. Biteli erakutzi izut, argazkia erakutzi nizun. Txorieneko hasira, orduan ez egoen poltzari. Hemen azpian zien, olako apal ezberdinak, ez ginen ibili behar irekitzen zerbait, pun. Hemen zara. Apala zeuden, eta esan errezaua. Orduan esan, hartzia bakarrik, txak. Baina egia da, gure Doraemonen poltza honek labe funtzioa badaukala, mikroen funtzioa badauka, izosgailu funtzioa badauka, ordenagailua, impresora bat ere bada, imprimagailua, zer gehiago zaukan? Danetatik oso. Bai, masajeak emate ditu, gozada, dauda, etxean jarri zazu bat. Holan salduz osko hemen. Txantxaga, Bate gero pentsatuko dut, eta jungo eta aizu, nire du olako armairu bat, eta ez, horren beste goz. Birrintzekoa, ontsa jarriko piperra eskakabetzen dana, da gutxinaka inbiot, tipula, azenarioa eta tomatia. Eta honek, ez da likidorik bihartza ezkenean, likidoa bauki barazkixek, eta nahi duguna da, olako saltza bat loditza. Krema bat gehiago, saltza baino krema izango da, Hori da, oinarri izan jartzeko. Bakaiago aipatuta, Faroe uharteak etortze zaizkigu gora, eta han, azkenean, arrantzatzen da bakaiagoa, baina oin polemika pixka dago, zehan kulturalki ohitura badaukate ere, izurdeak eta harrapatzea, eta bale txikiak eta hartu, eta arratzatzen dituzte. Bai. Eta, hori, legez, gaur egun, Europar Batasunean debekatuta dago, baina, claro, beraiek esaten dute, gure kulturaren zati bat da, hemen, lehengunean hemen aipatzen genuena pixkatxo horienen, ni ala ere ena horren alde, baina nahi duzan, angulak badira gure kulturan zati bat eta, baina desagertzeaz badaude, uz dezagun angula jatea, nik hemendik lehenengoa izango naiz, ez du dela angularik sekula gehiago jango. Ez da gauza bat, esan dezagun, azkenengo 15 urteetan 2 aldiz jandik jo. Bai, eta ez da eguneroko gauza, eta ez da gauza bat. Baina han izurdea ere, bakizu hemengo arrantzaleak eta hemengo sareetan, gure euskal arrantzalen sareetan da, beti izurderen bat erortzen da, eta gelditu arazi dituzte denboraldi bat, izurde horiek eta orduan hemengo arrantzaleek eskatzen dute, hango makaiagoa, hemen komertzio batzuk eta saltzen dute hango makaiagoa. Zema gauza dauzen, zezenena, hasieran, azteko, jende askok defendatze ditxula kulturalan zeo zerrekin, eta ez dauk... Gaina, esate, nola, defendizu, espazien zezenketa gongo, zezen hori desagertu ingo ziren. Ja. Edo aske bizi, edo baterak, ez? Utzitza zuek aske horiek, zezenan naturan zuek oin dauzkaten moduan, zezenketetarako erabilita, baina utzi holan aske, araza hori hor jarraituko luke, braboak edo horiek. Horrega. Baukau martxan. Bale. Ez da, ikabituko da horrek, xolomoak... Bai. Bat eta bat, eta gero... Bat eta bat, bixak hemen ez ditu jarriko. Ez, hau da, izango da, hau bai, razioa atzo esaten ginuna, eta orduan izango da, hau, oinarri bezala, gure barazki krema edo, gainean arraina,
Claro, eske inbiostazu azala gorot jartiaz, ezaustasun bakaiauan bakoitzean. Makaiauan ezaugarrietako bat, beti da makaiauan azala beti gora jun behar da. Baina nik igual hemen ez dut kaso ipetxien. Bueno, estalita doa gero. Estalita da, maonesa dauka gainetik Vale, eta nahi dut esan. ez dut azalana hemen. Txapelketan batera jun behar bazete, Bizkaitarrerara, Pilpilerara, edo danalakoa, aurkezteko garaian, makaiaua beti azala goraka. Hori araua da. Eta epai mai moduan joan izan garena tokiren baten, esan izai gero jendeari baita. Hola, nekar gazteek eta zerbitzatzen dute, eta iara, legatza nik bi eratara, eragusten du baita azala goraka, baina legatza normalagoa da zuri aldetik. Bueno, makaiauan, ikusteko makaiaua dala batez ere, egiten dena goraka. Honik hemen alderantz. Ja, kontra gitarre. Baina, bueno, atzo esaten nuen modu, ni baino handia bat direna, esatarra. Ez, gaixen bat, honek gero maonesa apurtxo bat jarreko zagulako gainetik. Bai. Injogut maonesa berezi hau, eta orduan. Esan, onartu esan. Ai, behitu hau. Ez, onartu esazu. Behitu, bat zuretako eta bat niretako, labanduen jaterako bakarrik. Eta behitu, hemen geratu zaigun hau guztia, hau. Pilpila da. Itzali. Oi, atara. Eta hemen gogura botako genuke, eta epeltzen utzi behar da. Hau epeltzen, zoin, saiatuko baginan ere, hemen ezagutzen dituzuen truko guztiak, adaska batekin, irestontziarekin, Esan aterako? Esan aterako, berua dago. Epeltzen utzi behar da. Epela dagoenean, hartu nik olio pixkat kendu ingo nioke, eta hasi. Irestontzi batekin, Eta pazientzia, behar badugu egitea betiko era tradizionalean, makaiagoa barruan egotea beharko genuke. Baina hori bai, utzi epeltzen, eta hau, olio hau, ez botamez, ez. Eta gu, segitxuan gatoz, labia 220 igo biot. Vale. Hortxe barazkixak dauzkat. Beraz, itxuen bitu apurtxo bat, gero ausartu, 5 minutu. Eta berak atzorrekin, igual, beratzori txikitu lan konfitatu da dola. Eta hola gainean perrexi apurtxo batekin. Listo. Listo. Erra. Komotatzen, Patri? Vale. Bueno, azkenean esan dugu, utzi dugu epeltzen, sartai batera, gero beste batera pasatu dut, eta horrekin oztu, kendu pixka bat, eta badakit horre hongo dira bestaldean batzuk esaten, hori pekatua da, ezin da, irestontzi batekin, pilpila egin, bueno, nahi duzuela. Nik horrela egiten dut, eta asko zerreza bateratzen da, eta emaitza nik uste dut berdina dela. Eta hau, holan, kontserbatzeko ondo, ez? Pilpilak, koipea, dana koipea da. Honek irauten du, gero, hartu, espauz erabilear osgailuan sartu. Sagurot, esan, gaur adibidez, bakarrik koiarakada bat edo biara beriko. Baina hau gorde, Hori gorderik, eta gaina gehiago esango izu, bakizu, pilpila berez beti esaten da, irakiten badu, moztu iten dela. Bai. Horrela, alaskarekin, honekin irestontziakin indakoa, ez da moztutzen. Hasieran moztutzen azten da, irakiten azten bada, baina buelta batzuk eman, eta berreskuratzen da. Ezin da tope, egon behar da, holako pil txikiak egiten, pero pir berez. Orduan, bueno, ikusi zuen, momentu batean, hemen, honekin, gero, bakaiaua eroste maituzu beste 3-4 xerra, oliotan konfitatu, olioa baratxuriaekin konfitatu hor, eta ero sartu hemen, eta zerbitzatu, eta, bueno, aprotxatu ingo zenukete. Zigor, 10 segundo, kontago, 10. 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Berez, ez, hor da, bat tik-tak, bi tik-tak, 3 tik-tak, 4 tik-tak. Bai, hori da segundu bat, tik-tak esaten tardatzen duzuna, hor doaz milesimak, bai, alez, ez inolan, ze horrela da. Tik-tak, horti dator. Bat tik-tak, bi tik-tak, 3 tik-tak. Eta 10 segunduak, exacto. Probatu zazu egun baten erlojuaren aurrean. Tik-tak sartuta, Bai. Arrentuta geratuko zinate, eta hori buruarekin, tik-tak. Zei txura, ematen du merengue bat. Egia da, holan azala gainetik politxo bat. Hori igual argazkirak utziko. Baina hor. Eta gero, betikoa... Hau, ez dakiz zelan altzaukoten, Honekin. Hau ez da usa horrun. Jarri eskuan, da nik jarri eskularrua, eta nik eskularru gainean jarriko ditut. Eskularru gainean. Bai. Bai. Eta hau da... Gure bakaiau gainerrea.
zardezka, Labana. Ah! Edo ez da plater moduan, nolan? Abitu, bani, gehiago niretzako jateko. Zer, botako dizu pil pixkat, ero, bueno, Probauko eta aurrena gero... gabe. Vale. Eta ero nahi izan ezkero. Errezetea dan bezala. Hori da. Ja, ber. Janta, Zugaitza? Ez, baina nahi dut. Lehen guzti hau loditxo geratzen da. Gero konfitau egin behar dugu, da gero laban egisa da. Igual konfitau gutxi hau. Ez? Baina hori laba topera jarriz gero, Patri. Zema minutu goten da. Bost bat, hor berronda marrean jartzen badio goiko gratinatzailea tope jarrita, hor ez du denbora. Eta ez dio ematen lehortzera, Eta gaineko, aldi-oli berezi honek ematen dion ikutua. Bai, indugula berezia ez, berak eta frigitu zoian da, gero limakin. Eta gero, pilpila haue bai, ez? Bueno, apurtxo bat. Mentana makaia ba, azkenean. Hori da. Oliba eta makaia ba. Nola da? Klurran, era azkenean da, pisto bat eta pilpil bat. Bizkaitar saltza, gehi pilpila. A ber, jarri zu izen bat lan. Txoriene, erara, bakaia ba. Gaur ematen dau, bakitzu non gauzela, martitzena dela, baina eguazten ematen dago, betiko errezetekin. Bai, ze hurrengo errezeta ere, klasiko handi bat. Neko tradizionala da. Ilarrak, gorringoa, eta irugiarra. Erreza. Esan dakoa, gaur asteazken tradizionalen eguna izango balitz, bi errezeta hauek ondo joango lirateke. Bai. Eta, 3 osagai dauzkat nik. Bueno, berez, venga, 3. Lau, bost eta zerbait jartzearren, Piper beltza, venga, 6. Ez, piper beltza honi ez dibotau. Ez. Ingo iluna, ilar salteatu batzuk, irugiarrekin eta arrautzarekin. Eta horrela prestatuko ilu. Irugiarra zatitxota moztu eta sartagi batean gorritzen jarriko du. Txigortzen hasten denean, ilarrak bertara bota eta minutu batzuez kozinatzen utziko ditu. Bitartean, arrautza gorringoak gopor batera atera, oliba pixkatekin loditu eta ilarrak eginda daudenean, gopor horretara arrautzekin batera botako ditu. Ondo nahasi eta zerbitzatu gatz eskata batzuez lagunduta. Zigor mehatxu bat jasot. Bota? Hau, esaldi hau esan inbiot, munduko ilarrik onenak astigarragan daude. Ez, parkatu. Zehaztu ingo izut. Santio Mendin daude. 10 urte da amazkit hori entzuten. Ni hemen hasi nintzenean da, nik uste nuen pertsona serio bazala zuzendari jauna. Ilarrakin nahi nuen bat, zu ezotzea dituzu Santio Mendiko ilarrak. Honenak die, ez dakizer bat ez. Hor haitu nituen lehen aldiz, eta gero egia da, dastatu izan ditu dela, eta ilar malkoa agian munduko honena da. Hemen zirikatzen nire, ni zirikatzen. Bueno, hemen, eserrez, sartaia martxan jarri, Patri, eta hemen, pixka botako dut. Ez dut inungo liorik botako, bala? Zaskenean... Honen koipiake. Honen, irugiarketuak emango digun, koipiakin egingo dugu, Oso ondo, sako goxuak. Ez dakit, amamak edo aitxitxak, mediak ikusten basabien. Zenbat ordaintzen dan, malko iarrengatik, eskenean malko iarrak, jendeak pentsako daua, igual beste barietate badia, ez die, betiko iarrak guriak hemen Euskal Herrian beti jan izan ditugunak, baina lehen hau hartuta, garatuta egon baino lehen hartzen die, eta leka bakoitzetik 80 gramo edo gutxi gora bera ataraten die. Izaten die txiki-txikinak, zapore oso leuna, isa kozina hube ez dienak iten, tita, bero baten, ona dauz. Hau edie fineak, horre finetakoak, eta izostuak, guk desizostu diela, hemen kanpoan izatetik, baina ez ditut kozinatu lehenko, eta hemen bertan berai hauek, bere beroarekin, zeitu nik handia, eta beste horiek zuk esan duzuna, gordinik ere jateko, ningu arazoik ez. Hori da, eta holako egia da, ilarrai arrautza eta urda espikoa ze ondo joaten jakon. Bai, adesek esan du, bitu atzoa faltzeko, atzeko zerbait egin nuen etxean, baina ilerrik eneukan da patata frejitxo botaren izkion.
Egia da, oso umore fina daukala Bai, gure bai. lankideak, Gastronomia humorea. Bai, bere aldera, hola, nerratzakin garbitzen duena beti. Baina, egia da, arrautza eta urda izpikoa danakin ondo doiala. Bai. Ez? Eta ilarrak, a ber, Ilarra be bai. ilarra dira, gaina barazki bat, gure etxean umei asko gustate, itxura holan daukate, baina ilar batzu, xamurra, holan, jatia, niretzako da, dultzia die, gozo-gozoa die. Bai. Eta nahi dut esan, Eta lehen, malko ilarrak ez zaukien, baina bat zaukien desberdintzeko ilarrak, zienak kremarako, gixatuetarako, nekeixau lodixauak eta izaten lodixauak. zienak, eta gero eurak ilar finak, sasoikuak, finauak zienak, eta horrek bai erabiltzen zituzten lagungarri bezala joateko lan plater baten, olako tortilla bat eitzeko, edo olakotarako erabiltzen zabien. El Amparo liburuan, Bilboko jatetxean liburuan, hor agertzen da. Ilarra finak eta purean jateko ilar lodiak. Hola deitzatzen. Bai. Berez, bertako garai bateko malko ilarrak. Baina egia da lehen, hor guarnizio moduan ero, aragia, saltzan, eolako eta itxezena, ero lehatzarekin baita ere, betetzeko ero zer sartzen zien? Ilarrak. Eta ilarrak badira gauza bat ere normalean, aurrak bat lehen aipatu dituen ordan, horri biltzen dira, koloreak atira laskenean, ze jaten baituzu, goxua dieta. Pik, kentzen, alde batera eramaten. Baina egia da, aldia dauela, nik ilarrei lehen, aitortuko zut, naukala holan, eskatela asko gustatzen ilarrak lehen, zenaukan hor hiltzatuta nire ikastolako, jangelako ilarrak, kolore marroia zaukienak, berdia baino. Gehi egositza da, ez ja gustatzen, baina, egoia proba unitxunian, ondo egin ja. Bai. Beste gauza da zan. Hemen ilarrak egiten poliki. Bi arrautza gorringo. Arrautza gorringo hauek, sardezka batekin, hola pixkat apurtuko ditut, Bai? eta honi botako izkiot pare bako ilaraka da erolan, oliba olio. Ez da izango maionesa bat, baina bai ingo du olako krematxo bat, eta asmoa da gero, ilarrak egin da daudenean, una bota bertara, eta hemen biru buelta eman, eta arrautzau kozinatu ingo da azkenean, ilarren beroarek. Horako, karbonara bat. Gaztabarik, hori da, gaztabarik, ideia horrekin gehiago. gehiago. Loditzen den, gaz pixoa botako du hemen, baita ere, Ondo. eta, karbona aipatu duzula, eta lehen piperbeltza, gustatzen zait, piperbeltza. Ez zaren zigorrek behin. Sartuko dira. Ez, erosten bazan gatza eta piperbeltza batera, beti, nik piperbeltza beti. Elkarrekin jumarko zien. Hoi ezagutza eta ez piperbeltza ez. Zirikatziarren. Kontra eramaterren, ni arau moduan beti, nahiz eta jakin arrazoi daukatela, beti arau moduan jartzen dut, ezetzen. Olio pixkat hemen. Bindala 50 urte, egon zan irautza gastronomiko bat Euskal Herrixan, Frantziako Nouvelle Cuisine holan adibide bezala hartuta, Euskal Herrira bebai, etorri izan apurtxo bat gastronomia zaintzekoa, errezeta holan berritzaileak, era Michelin izarrak etorri ziren, da ezagutzen dugu, ze gertatu zen Euskal Herrixan. Eta esaten daue ointxe, beste irautza bat badaula bebai Euskal Herriko gazte sukaldarixon artien. Eta irautza da gehiago, behitzia, bueltatzia, apurtxo bat begira da botatzia, oindala, 100 urtetara edo. Eta lehengo errezetak berreskuratzia, tokiko produktuak errespetatzia, ekoizpen ekologikora eta hurbiltzia. Berez, badagoela joera hori. Ez dakit, moda izango dan, irautza bat deitzeko moduko mugimendu handixa dan, baina egia da, hortik doiala. Hori nik aipatu izan dut hemen, ni hasi nintzen hostele izan, eta 80. hamarkadan, berdin izan urteko sasoia zein zan. Zuna izan duen ilarrekin zerbairein, eta hartzen zen zure frutak ero barazkiak egartzen dizkizuna, eta deitzen zenion, eta ilarra behar ditut, marrubiak behar ditut, eta baina ez daude hoi behar ditut, eta lortzen zizkizun egia da, ez? Eta, karo, zaporia zeukatena, baina gero egia da, gehitzen genion azukrea ero ez da, postretako koipiak ero, eta, zaporotze guzten genituen, eta platerreleanteak belortzen ziren. Gaur egun, hori, zorionez, bultatzen ari gara, betikora, sasoikoa, bertako, eta nahiz eta hemen aipatu izan dugu, izostuak, ez? Produktu izostuekin, barazkia, ilarraue jaso dituzte, sasoia zanean. Izostu dituzte zeituan, eta hauek zoragarri daude. Orduan, hori nik uste rebindikatu behar dela, eta lortu behar daula horra
bultzaikia horrantza eta jendeai kultura hori sartzea sasoikoa. Baitu, lehenko gunean inauen, atletikeko neskei, joan zan, nire senarrak izan tailer bat olan janarixen inguruan, eta janarixa xautzeko, eta ez zan, urbildu eta ingo hori kajut, hori jokua dana. Hori mobilakin, Bai, eta ziren atletikeko neska, baina gaztiak, 14 urte bitartien zeukien. Eta jakin olako kajut bat, jarten, janarixa zein zan, eta gero eurak aukeratu bizaren, udaberria, uda, negua edo udazkena zan. Zesasoikoa zan, ez? Ba. Erratu zuten baten bat? Batean bat, bai, baina tomatia eta jendea jatzen, osea, tomatia ez, igual aldala izan, ez dakit, errexena, esango tomatia udakua dela. Ja, baina tomatia hor ikusten dugu beti. Ja, hori harritxu rostan. Jendea jartzen zitxula, hori, neguan, udazkenean, udaberrian. Baina, Patri... Horako gauzetanik, tomatiakin, karo, ja beste barazkisekin, ilarrak jarri zitugun, bebai, zein zurixak, arrainak bebai, eta jendeak, arrainak eta sasoia da, usta. Arraia be, sasoia, ez? Zema denbora da amagu? Baina, jo. Gara mazkiu, Patri, supermerkatu eta fruta denera batzuetan marrubiak ikusten. Bai, hanek erosin ditun, Eta horko horrexerika horra aurrean dagoen horrek baita, baina zema denbora dela amagu. Aia, gero taldena betortzen da. Ja, gabonetan da badaude marrubiak eta gero gereziak zeitun hasiko dira. Laizter gereziak hasiko dira baita eta ze gerezi gainera. Hori, okaranan tamainoko gereziak ekarri zituen lehengunean gure lantaldeko batek. Orduan, gero esan, ez dagoete zaporek, ze nahi duzu ba? Ja. Bueno, ikusten zuen nola loditu da hau, ze itxura krematxu hartu duen gure ilarra hauek, eta oin esan dagoa, nik oin? Bueno, hau da, olioa ikusi zu, olioa eta olioa, bueno, osasuntxu den zerbait, bagia da kalori batzu bota dizkigu, bi arrautza gorriko bota dizkigu, tontoka, 50 gramo olio bota dizkigu, baina onak. Bai, hori dana lehen gaia dela. Ez dugula ez prozesatua sartzen naiz eta kaloria asko auki. Olioa, arrautza, ilarrak eta txarrixa. Nutrieskore eta zegoen legune hitzeiten, ez? Hor ze gertatzen den hori oliba olioari, Nutrieskoren, claro, koipe asko dauka. Euneko eun. Euneko eun. Orduan, ze nun da hori uste? Bai, Nutrieskorea da olako semaforo bat, atik dera uste doiela, eta berdetik gorri da, eta bitxardian ditu laranjak eta horiak, eta hori perresia edo menda da? Perresia, bai. Lasa! Ez da, atzoko konpotakoa esala. Hori, eta hautzitzu semaforuak eta orduan gertatza kola freska barri batek, aldabora auki B letra eta berdea, eta oliba olio batek D gorria. Bueno, lagunok, egia esan gero duda sartu zait, agian menda da, eta horrela bada disimulatuko du eta esango du. Ze ondo geratzen zaion perresia gure ilarra hauei, irugiarrarekin eta arrautzarekin. Eta ze fresko. Eta oin, tiranillotik esan diate, ez da egizan nahi duen esan, Eun da eun, berreun. Bai. Gure etxean esatea, behitu, bat hemen norbaitek umea izan behar badu, bat gehi bat, 3. Zorionak, lagunei hori bihatzen dit, bat norbait aurten, bat gehi bat, 3. Gora Astigarraga. Gora Santiago Mendiko Ilarrak. Gora Alberto. Ariz Korreta. Bai, munduko Alberto guztiak egitera. Xo. Zer zan, platerak? Baditzu, gaurko gazuxa, Azkenean urdaiak ematotza. Gaurko afarixa. Enaukan pentsauta, baina baditzut, ilarrak izozuta izartia augitza ditut. Beraz, urdaioztu kaputxo batekin eta arrautzakin, benetan, aukera paregabia dela. Eta bestala, ilarrak ez baituzu, frogatu aldezek esan duen eraukeri hori. Patatak bota, arrautza bati eta urdaioztu bati. Nik uste dut ondo dago gara. Bueno, ez da txartu egongo. Launok, hau esan da, bukatu da gaurko txoriene, bihar errezeta tradizionalak, eta ni iparraldera jungonez, eta bertako arrain sopa tradizionala ekarri duzu. Esan du, bihar zerbait prestatuko dula, lasai egoteko, interesgarri izango da, eta oso goxua egongo dela. Bai, agur.